Kaixo eta ongi etorria gaurko saiora. Gaurkoan, Peio Fernandez, arte historialaria izango dugu gurekin platoan Ana Mari Marini buruz hitz egiteko. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1942ko ekainaren 7an Muammar al-Kadhafi abokatu militar eta politiko Libioa jaio zen. Gainera, ekainaren 7an ere, 1968an, etak bere lehen hilketa burutu zuen, Bilabonan Jose Angel Pardines Guardia Zibila erail ondoren. Bestalde, 1981an, Ana Kurnikova tenista errusiarra jaio zen, eta azkenik gaurko egun ez duela 10 urte, 2011an, Jorge Semprún, idazle, intelektual, politiko eta zine gidoilari espainiarra hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Nafarroak 40 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo igandearekin. Mendillori eta Falla uarte Leitza Buztintxur eta Tuteran erregistratu dira positibo gehienak. Nafarroko Gazteriaren Institutuak 3.000 plaza baino gehiago eskaintzen ditu udako jardueretarako, Xakobeo Gazteak erromesaldia barne. Nekazaritzako elikagaien artisau produktua sustatzeko 40.000 euroko diru laguntzen deialdia irekida. Hezkuntza Departamentuak bikakotx 2 milioi euro eman dizkien Nafarroko udalei aur eta lehen hezkuntzako 61 ikastetxe eta 0-3 urte bitarteko ikastetxeak hobetzeko. Euskarazko arreta ziurtatzeko neurriak har ditzala eskatu dio Arartekoak Iruñeko udalari. Nafarroko hainbat sindikatuek osasun bideari eskatu diote azpi kontrata baterako lanean hiltzen gazte baten trafiko heriotza ikertu dezala. Bera autoan zihoan odol bankuko materiala garraiatzen. Eremu urdina ipar arrotxapeara, txantreara eta sanduzelaira helduko da irailan eta 10.800 aparkaleku plaza baino gehiago arautuko dira. Landaremotako ikasli dereduko batxilergoa ikastea ahalbidetzeko eskatu du EH Bilduk parlamentuan aurkezutako mozio baten bidez. Liburu aurkezpena zorion sokizatia aukeratu genuen Mikel Allionek liburu aurkezpena egingo du gaur arratsaldeko 7etan Katakraken. Pekiren konzertua manipulazio estrategiak, kantu eta hitza 2021 ostegunean, Oko Andre Maria plazan. Arratsaldeko 7:30tik aintzinera. Aste honetako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, arratsaldeko 7:00etan, Mikel Aionek zoriontsuak izatea aukeratu genuen liburua aurkeztuko du Katakraken. Ostegunean bestalde, Petxiren kontzertua izanen da arratsaldeko 7:30etan Oko Andra Maria plazan. Horretaz gain, ostiralean Gazteendako oialen estampazio tailerra berrerabiltzeko materialekin eginen dute Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 6:30etan. Ostiralean ere, baina arratsaldeko 7:00etan eta geltokin, Nahiak Nahiren kontzertua egonen da. Sarreren prezioa 5 eurokoa izanen da eta bi garagardo sartuko dira. Eta larun batean, Zirika Zirkusen berrera bizi ikuskizunaz gozatzeko aukera izanen da, goizeko 12:00etan Mendillorriko Zibiboxean. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak, COVID-a dela eta lan desberdintasuna areagotu egin dela dio, eta iraupen luzeko langabezia 160 igo dela nabarmentzen du. Gainera, uztailetik aurrera, Nafarroak erregistratutako kutsatu kopururik txikienean gaudela ere azpimarratzen du gaurko notiziasek. Argazkian aldiz, irati trail gogorrena erakusten du. Gai aldatuz, Ogasunak txanponjaleen sektoreari 2,6 milioi barkatu dizkiola jakinarazten du. Bestalde, 10.000 ikasle baino gehiagorentzako eskola solidarioak ere aipatzen ditu azalean. Horretaz gain, liburu feriako salmentikiko balantzea positiboa izan dela jasotzen du. Eta bukatzeko, Anaitasuna Helvetiak igoera lortu duela nabarmentzen du kiroletan. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Nafarroan, pentsioen defizita izugarri handitu dela dio titularrak,
241 milioitik 671 milioira urtebetean. Argazkian aldiz, txikien eskailera irudikatzen du, atzo ekainaren 6a izan baitzen. Horretaz gain, Nafarroan 40 eta 49 urte bitarteko biztanleak txertoa jartzen hasi direla jakinarazten du. Baita lesioengatiko salaketak berriro ere pandemia aurreko kopuruetara iritsi direla ere. Kulturarekin lotuta, Iruñean liburuak eta irakurleak berriro elkartu direla aipatzen du. Eta azkenik, kiroletan, Rober Ibáñez Osasunara itzuli dela azpimarratzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak dioenez, COVID-a iazko udako zifretara jaisten da txertoari esker. Argazkiaren bidez, estatuko biktimen bereizkeriaren aurkako salaketa nabarmentzen du. Bestalde, esan ozenki zigilo aitzindariaren errepasoa egiten du gaurko Garak, 30 urte igaro eta gero. Eta amaitzeko, presoen etorkizuna gobern berriaren erronka izanen dela azpimarratzen du azalean. Eta Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Foru Ogasunak makina txanponjalengatik 2,6 milioi gutxiago jasoko dituela da. Bestalde, Nafarroan pasaden astean inoiz baino txerto gehiago jaso zituztela jakinarazten du. Eta azkenik, langileek TCC enpresak bilabesa gidarientzako komunak murriztu nahi dituela salatu dutela nabarmentzen du. Gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikusten jarraituko dugu. Gaur, giro egonkorrarekin eta atseginarekin dator astelena. Tarteka, goio deifin batzuk sartuko diren arren, eguzkiari ez diote trabandirik jarriko. Kostaldean berriz, ipar ukituko haizearekin noizean behin laino maskal batzuk sar daitezke. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da. Eguerditik aurrera, ipar osagaitik sartuko da eta arratsaldean indartu egingo da barnealdean. Temperaturak nabarmen egingo du gora, batez ere barnealdean. Bertan, 25 gradutara iritsiko da. Bihar, eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Goi hodei batzuk sartuko diren arren, giro eguzkitsuak jarraipena izango du. Hala ere, arratsaldean haizeak ipar mendebaldera egingo du, eta kantauri isurialdean behodeiak ager daitezke, bereziki gauean. Temperaturak beste koska bat egingo du gora. Barnealdean, 30 gradura igoko da eta bero egingo du. Kostaldean aldiz, ipar ukituko haizea lehenago sartuko denez, balio altuenak 25 gradukoak izango dira. Orain gurekin platoan Peio Fernandez dugu, bera arte historialaria da. Kaixo, Peio. Kaixo, egunon. Denei ongi, ongi eta zuek. Ongi, ongi baita ere. Posten naiz berriz xaloan egoteaz. Bueno, oraingo hontan ez, etorri zara Ana Mari Marini buruz hitz egitera. Halaxe da, bai. Eta, bueno, konta guztu ez, agian ezagutzen ez duenarentzat, nor da eta zergatik da garrantzitsua. Bai, bueno, Ana Mari oso pertsona da, importantea da, baztan aldean zer erranik ez, baina baita ere Nafarroa mailan bere egindako pinturagatik. Bera bere bizitza osoan bazituen bi ardatz, eta bi ardatz horiek izan ziren pintura eta baztan, baztan eta pintura. Eta ardatz horiei ekin zizkion bere bizitza osoan. Bera sortu zen, Elizondon sortue, 1923an Paularena etxean, gai hartan Errepublika garaian, bere aita Blas Marin, baztango alkate Errepublikarra, eta handik ja irurtetara estatu kolpea, gerra zibila, eta hori izan zen ondorio latza Marin familiaren gan. Zeren aita Blas Marin, bere amaren uztailaren 23an, 1926 uztailaren 23an, bere ama ehorzketa eta hileta egin ondoren, Elizondoko hilerritik, gantzen ja alduidezera, erbestera, eta handik Donibane garazira eta Baionara, zen abisatu zioten nola zegoen heriotz zerrendetan.
Bueno, eta handik segituan familia soa, beraz Ana Mari ere, eta han pasatu zuen erbestean, lehendabiziko, bueno, lehendabiziko ez, iru urte, gerra bukatu arte, eta gero, bera eta anai arrebak etorri ziren Donostira, eta bere amatxirekin, haiek deitzen zioten, amoña Elisa, bizi ziren, eta gero hainbertze ikastetxetan, kolegiotan ibili zen, ez da? Eta gero 1948ak arte, beraz, ez zen burutu familiaren topaketa Elizondon. Berriz bildu ziren Elizondon, baina hori ja oso berandu, Berandu. 1948an. Urte horretan ere, bada oso urte importantea, bueno, bera hori baino lehen, hain zin, beti oso zaletua marrazkearekiko, bera ia ikusi zuen nola zigak margotzen zituen Elizondon, eta bera beti zegoen hor ikusten eta bere pintzelak garbitzen, berak erraten zuen bezalaxe. Eta, baina, 1948an, agertzen da Elizondon Ismael Fidalgo, oso pintor margolari ona, Bizkaitik etorria, mili egitera. Eta orduan, bueno, askotan eta unitzetan ibiltzen zen margotzen Elizondoko karriketan, eta bera beti bere atzera begiratzen ere, eta zaletasun bera momentu horretan, 1948an baditu 15 urte. Eta, bueno, hasi zen berarekin ikasten, berak beti erraten du nola izan zen lehendabiziko maisua. Eta baita ere harremanetan sartu ziren Jose Maria Pez Etxearekin, Errazuko margolaria, eta ja horrekin egin zituen nukleo gogorra Fidalgo, Pez Etxea eta Ana Mari, eta hor sortzen da belaunaldi, erdiko belaunaldia Baztango margogintzan. Handik ja hasi zen gero ikasketak, arte ikasketak Madrilen. Eta Madrilen joan zen 1953an. Oso momentu interesgarria zen, naiz eta diktadura latzan egon Madrilen eta bueno, estatu osoan, baina Madrilen hasi zen mugitzen eta zenbat mugimendu berritzaile artean eta hain zuzen ere pinturan hasi ziren. Vallecasko eskolan izan ziren bi, eta hor sortu ziren Benjamin Palencia eta Vázquez Díaz, biak izan zituen oso eragin handia Bidasoako eskolan. Benjamin Palencia bere koloren erabilera eta Vázquez Díaz bere konstruktibismoagatik. Eta bera gero ere Madrilgo eskola, eta hor sortu ziren Zabaleta, Ortega Muñoz, bueno, pertsona handiak Díaz Caneja, baina bera sartu zen arte ederretako zirkuluan. Eta arte ederretako Madrilgo arte ederretako zirkuluan oso leku berritzailea zen momentu horretan, eta hor zen Mentxugal, Alvaro Delgado, Agustin Ibarrola, zegoen momentu horretan ere. Eta horiek egiten zuten lehiaketa, margo lehiaketa, 1954an, arte jogar deritzona, eta aurkeztu zen izen handi horiekin, Ana Maria. Momentu horretan ze bazituen hogeita bat Oso arte, urte. ez? 21 urte, eta zegoen hor Madrilen, bueno, iaia esponja bezala, arteaz blai, eta blaitzen bere, eta formatzen bere. Eta Faraldok kritikaria egin zituen kritika bat eta goraipatu zuen berak aurkeztutako paisaia eta erraten zuen etorkizun handiko margolaria izango dela eta hala izan zen. Ja bukatu zuen gero urte horiek Madrilen, bueno, Tizarekin ja hasten zen ere lehendabiziko harremanak, zeren Ibarrola eta Fidalgo ere Oteizaren tailerrean zeunden, eta batez ere Mentxugalekin, zen Mentxugal pixka baten senidea zuten eta batez ere laguna, eta joaten zen bere estudiora egunero. Eta bueno, berarekin asko haunitz ikasi zituen eta baita eragin handia jaso zuen.
Eta gero ja, pues, handik Hor hasi zuen bere etorri bidea. zen ja Elizondorat, eta 1946an egin zituen lehendabiziko erakusketa García Castañonen hemen Iruñan. Eta gero nolakoa izan da bere bilbidea? Bueno, pues, bere bilbidea, bueno, definitzeko, beti pintura definitzeko zaila da, eta arte historialariak beti erabiltzen ditugu errezetak edo etiketak, ezta? Eta erran dezakegu, pues, Ana Mariren pintura alde batetik expresionista dela eta bertzaldetik fobista dela. Baina kasu honetan ez da bakarrik etiketak. Zergatik Ana Mariren pintura expresionista da? Pues bere barnetikan eta batez ere bere Ana Mariren gandik ateratzen dela. Normalean expresionismoa beti da gauza bat barnetik aterata, baina tristia, tristura, sentimendu, tragikoa. Baina kasu honetan, Ana Mariren kasuan ez da horrela baizik eta kontrakoa. Eta horrek lotzen du fobismoarekin, eta fobismo da oso mugimendu artistikoa, non erakusten du le joie de vivre frantsesek erraten zuten bezalaxe, gure guk euskaldunok erabiltzen dugun bizipoza, eta bizipoza eta koloreen bidez eta koloreen erabilaren bidez eta kolore aldai hoien bidez transmititzen du bera barreko bizipoza bere pinturan. Azken finean erraten dugu beti bere kolorearen erabilera guzti subjetiboa dela, eta hori da Ana Mariren pues, definitzen duen ezaugarri nagusienetariko bat. Gero baditu, bueno, bere generoak, bueno, generoa, bere teknikak, bueno, obra hundiak eta bera gehienetan erabiltzen du olioa, olioa gainera zuraren gaineko olioa beti erabiltzen du, baina oso teknika kutxuna eta maitatua eta ongi definitzen duena bere pintura da akuarela. Oso pertsonalak dira eta oso originalak akuarela. Oso teknika zaila da, ez da txuria, kolore txuria existitzen, baizik eta kolore txuria hori da paperena, orduan paper txuri horrek ematen dio bizitasun eta txuritasun hori, baina gero nola erabiltzen ditu koloreak batzuk intensoak, baina gero nola degradatzen ditu kolore horiek tonu gero eta ahulagoak eta gardenkiak eta bizitasun eta bizigarritasun hori lortzen. Eta horrek ematen dio pues, originaltasun handia. Baita bere grafia ere, bere trazua, bere zeinua, nola egiten dituen, beti erabiltzen ditu lerro makurra. Orduan, berak oso maite, haunitz maite du lerro makurrori, kurbatua, eta egiten ditu trazo kurbilineoa, berak eta denogok deitzen diogu karakole hori, eta karakole hori oso definigarria da, eta definitzen du, zuk ikusten baldin baduzu, bai kolorearen gatik, bai grafiaren gatik, bai zeinuaren gatik, bere ala somatzen duzu, Ana Marinen dela, eta horrek badu bere garrantzia, zeren horrek esan nahi du, bueno, pues bere estilua dela, eta bere barneko sortutako zerbait zela, eta. Gero, generoaren aldetikan ere, pues, ia ikutu zituen genero guziak, retratua, berak ez zuen maite retratua enkarguz egina, zeren, claro, enkargatzen dutenak oso exigenteak dira eta nahi dute ia lifting egin edo guapo edo guapoa edo ateratzea eta hori ez da Ana Mariren xedea. Orduan beti egiten zituen lagunei egindako erretratuak. Oteizari, edo Mauricio eta Felix txistulariei, edo txamarrori, eta orduan zer egiten zuen. Ateratzen zuen bere pertsonaren gandik izakera zerbait, bere izakeragatik ezaugarriren bat, definigarria dela, eta orduan horrekin egiten zuen bere erretratua. Gero ere bodegoiak, naturailak, hauniz maitatzen zituen loreak,
zenoreak ematen zion aitzakia bere koloreak erabiltzeko, sartzen zituen ere bere Gregorio Anaiaren bilbolina, eta agertzen da bodegoi horretan edo natur horretan, eta gero beti irekitzen zituen leiho bat, Errenazimentutan egiten zuten bezala bedutismoa hori, gero ikusteko kanpoko paisaia. Eta, bueno, gero ere pintura etnografikoa, pues, azken finean, dantzak, tradizioak, inauteriak, joaldunak, hain mutildantza zer erranik ez, hain bertze margotan irudikatuak. Eta baina batez ere paisaia. Paisaia ez bakarrik baztangoa, zen bera margotu zituen Frantzia, Inglaterra, San Petersburgo, estatu osoa, non joaten zen, gaten zen, han jartzen zuen bere Margotzen. estokoa, eta oso pintura plenairista hortik hartuta, naiz eta gero bukatu lasaitasun osoz bere estudioan. Baina bere genero maitatuena eta kutunena izan zen Baztango paisaia. Bera, nahi zuen, bueno, Baztango paisaia azken finean, margotua baino lehenago da bizitua, maitatua, oso intimista, eta margotu zituen txoko guzie, herri guzie ere, Baztanek baditu bere 15 herri, eta, bueno, denak ditu margotuak, eta horrekin, pues, Baztanek baditu oso mendik kurbatuak ere, oso sinuosoak, eta hori agertzen da bere margo gintzan. Zer erranik ez, adibidez, Gorramendi, montaina pixka bat magikoa eta simbolikoak. Zezanek egin zuen bezalaxe Santa Victoria mendian bezalakoa, pues, Gorramendin Baztandarrondako da, pues, mendia mitikoena eta simbolikoena. Eta, bueno, pues, bere mantxen bidez, orbanen bidez egiten zituen hori mendiak, egiten zituen zuhaitzak, egiten zituen errekak. Bueno, orain, adibidez, udaberrian, pues, berde amorratu hori, baina baita ere berde anitzeko tonuak, zeren, karo, berdea batzutan dira morratuak, Baztanen bertze batzuen baditu hainbertze tonu ezberdinak, eta horrek bildu zituen oso ongi. Baina larrazkeneko edo udazkeneko koloreak dira garrantzitsuenak, eta hor sortzen dira bere paleta, nola, paleta horretan batez ere gorriak, horiak, okreak, laranjak, eta batez ere gero ere magentak, moreak, lilak, malbak. Adibidez, azken kolore horiek ez dira oso erabiliak arten historian, baina Ana Marik bere ganatze ditu eta sartzen ditu bere paletan, eta horrek ematen dio ere originaltasun handia, ez da? Gero ere baditu bertze margo motak, adibidez, zer ikusi gehiago ideologiarekin edo filosofiarekin, adibidez, die oso kuadro ezezagunak, die exist, bueno, jangoikoa existitzen Existitzen da, da. ezta? Eta hori izan zen krisi espiritual bat, André Frossard idatzi zuen liburu bat 60ko hamarkadan, eta horri buruz, edo Kanta galegoak akorralado deritzona, hori izan zen antzerki lan bat Madrilen estreinatua, eta 1964an berriz, beraz, diktaduraren ondarrean, eta hori izan zen askatasunaren pixka bat errebindikazioa, eta han agertzen ziren fusilak, eta berak eraldatu zituen, eta fusilak jarri ordez jarri zituen argizeriak, ez da, pixka bat saihesteko, zentsura saihesteko. Eta gero geratzen da Baztango afera. Baztanen, bueno, pues, erran dezakegu nola Ana Mari izan zen, pues, faktotum izan zen dena, ez da? Bera, izan zen bertze pasioa lehen aipatu dugun bezalaxe. Bueno, sartu zen politikan, garai hartan, 1966an, Joaquin Azkarate batera, Joaquin Azkarate zen nazionalista, bera berarekin sartu zen,
eta tertzio familiar horro frankismoa usten zituen zirrikitu bat parte hartzeko komatxuen artean zen bakarrik familiaren buruzagiak parte hartzezaketen eta sartu zen zinegotzi bezala bere aitaren lana pixka bat jarraituz hartu zuen oso kartera edo gaia zaila eta izan zen urbanismoa, garai hartan desarrollismoa dela eta Elizondon hasi ziren zazpi pisuko etxeak eraikitzen eta den dena pixka bat itxusten eta trakesten, berak debekatu egin zituen desarrollismo hori eta betiko hiru altuerako pisuak jarri zuen berriz, edo zuhaitzen mozketak, edo orduan horrekin batera ere egin zituen baztango instituzioaren eta erakundeen defentsa, batez ere batzar nagusia, batzarreak, ordenantzak, horren alde borrokatu zituen, eta gero hortaz aparte izan zen alkate jurado, zinpeko herriko zinpeko alkatea, Elizondokoa. Hiru bi urtekoetan banaturik, beraz sei urte egon zen, baina aldi ezberdinetan. Eta berak maite zuen haunitz kargu hori zen, hori izan zen pues hori, Elizondarren gandik gertuena zegoena, eta horrek eman zion aukera pues, herria hobetzeko. Baina hortaz aparte baita zere kulturan, artean eta musikan baztanen sartzeko lan egin zuen. Bere adibidez eginkizun kutxunenak izan ziren baztandarren biltzarra, bera egon zen hasiera-hasieratik, bera izan zen sortzaileenetariko bat, baina gero benetan bultzatu zuena. Edo museo etnografikoak, zoritxarrez gaur egun itxita, baina horretan ere parte hartu zuen, bultzatu zuen eta protagonista izan zen. Baina hortaz aparte, pues, gero Elizondoko korala, abesbatza, hainbertze urte eta hainbertze kargo izan da, bere laguna Juanito Erasodekin, edo aste kulturalak, garai hartan, laurogoiko hamarkadan, hirurogeita hamarreko hamarkadan, laurogei eta laurogeita hamarreko hamarkadetan baztaren egiten ziren oso aste kultural potenteak herri ezberdinetan, eta gero hori eramaten zen Iruñarat eta Donostiarat, eta arduan baztan bazuen bere presentzia. Beraz, Ana Mari izan zen bere bizitza osoan pixka bat denetik eta baztanarekiko izan zen, bueno, gaur egiten dugu, erraten dugu, pues, kultura kudeatzailea edo kulturaren sustatzailea, pues, hori izan zen, kulturaren sustatzailea, zeren berak erraten zuen beti, nor, herri batek nahi baldin badu aurrera egiteko edo aurrera egiteko ezinbestekoa zen kultura. Orduan, kulturaren sustapena izan zen lehendabiz, bueno, ekarpenik handiena. Eta, bueno, pues orain horrezagatik egingo diogu omenaldiak. Elizondon egin genuen maiatzaren 28an, kriston arrakasta izan zuen, 70 pertsona sartu ziren aretoan, badakizu orain COVID dela eta edukiera mugatu horiekin, pues hori jendetza da, eta gainera 20 pertsona oraindik geratu ziren, bueno, beraz, kopurua zen 60, haunditu genuen, 10 gehiago sartu ziren, eta hortaz aparte, bertze 20 kanpoan gelditu ziren. Espero dezagun, hemen ere, Iruñan, datorren, bueno, etzi, aste azken honetan, kasino principalean, eginen dugu, berriz mai inguruan, bueno, pues, hor parte hartuko dute Salvador Martín Cruz, arte kritikaria, eta baztanen egon zenan medikoan, gero Joaquín Ansolena, bere aizta, María José Marín, zen María José Marínek emango dio bere ikuspuntu familiarra, eta berarekin bizi zena eta osongi ezagutzen zuena, aizpa izandak noski, eta ni neu.
Orduan mahai ingurua ez, eta gero omenaldi Bai, batzuk mahai ekitaldi ingurua batzuk. eta gero ere parte hartze musikala, Eduardo Zubikoa tenor baztandarra ere, etorriko da, pianista batekin, eta orduan, bueno, horrek badu zer ikusirik Ana Marirekin, zeren ezin da Ana Mariren ekitaldi bat konprenitu musikari gabe edo dantzari gabe, eta orduan, Kulturari pues, gabe. kasu honetan, ekarri dugu pues, ekitaldi musikala hori Musikala. ere pixka bat borobiltzeko eta denon artean pues, bueno, eta pixka bat jartzeko detaile hori. Eta sarrera librea izango da, Bai, sarrera baina libre. erreserbatu beharko da, Ez, badakizu, edo? ez da reservatu beharko, horrexegatik joan behar da, joan Lehenago. behar da lehenago. Zen, hori zen gertatu zen Elizondan, zazpietan baldin bada, ezin zara zazpietan dan, Agertu. zen goren daia bete-beterik, orduan komeni da, ordu erdi lehenago joatea eta biso, leku hartzeko eta hori. Orduan artea interesatzen zaien pertsonak ez, ala Bai, bestela bai, bai, Ana bai. Mari Marin pixka bat gehiago ezagutu nahi Hoixe, dutenentzat. hoixe, hori da parada. Zer, bueno, gu beti pentsatu dugu bera merezi zuena omenaldi bat. Egin zioten Elizondon duela bi urte bera bizirik zegoen momentuan hemen Iruñako elkarte batek emakumeen elkartea, zer, ez dugu jorratu, baina Gai hori ere. emakumearen alorrean ere bera izan zen aitzindaria, zeren azken finean alor guzietan jorratu zuen, bai margogintzan eta margogintzan. Garai hartan ez zegoen egin bertzen emakume, edo politikan, edo orduan alde horretatik eta aspektu horretan guztiz berritzailea eta apurtzailea izan zen. Bueno, pues ekin zioten ere omenaldi bat, eta orain, bueno, pues zoritxarrez duela urte bat, badakizue abuztuaren 2020an, abuztuaren 24an hil zen, eta bagenuen pendientea, pues egitea bi omenaldi horiek bai Baztanen, bai hemen Iruñan, eta hori izan zen urrirako, baina COVID Vaya. dela eta ere, den dena suspenditu beharko, eta orain, pues bueno, orain badirudi Aukera zortea dago, izanen da. dugula, eta aukera izanen dugula, eta beraz ja bat egin dugu, eta etzi eginen dugula bertzea. Primeran. Ba, ez dakit ez, bukatzeko zerbait gelditu izan den, aipatu Pues gabe, ala besterik gabe ez, ez baina... da, pues hori da, pixka bat eskerrak ematea Ana Marik berak utzitako ondareangatik, gu saiatuko gara pues ondarea batez ere baztanen bizirik mantendu, eta orduan pues hori eskerrak eman zen batzutan, erraten da, bakoitza bere lurraldean zaila da profeta izatea, eta baztanen are zailagoa, eh? Orduan horrexegatik ikusi genuen utxune hori, eta orduan horrexegatik egin genuena, eta horrexegatik ere, pues, nahi dugu, omen du Ana Mari, bera merezi zuen bezalaxe. Ba, mila esker, Zuei, peio etortzagatik. zuei, balada emateagatik eta aukera emateagatik. Eta beste bat arte. Ba, hoxe da. Udalerrietako albistetara pasako gara. Arangurenen, aurten, udako kanpainarako kirol eskaintza berreskuratzea proposatu dute, eta Aranguren Ibarreko Kirol Zerbitzuak 2021-2022 ikasturterako egindako proposamenak ere liburuxka batean bildu dituzte. Udako kanpainarako izenemateak telefonoz goizeko 8:00-etik arratsaldeko 6:00-etara deituz eginhalko dira ekainaren 7, 8, 9 eta 10-ean. Eta 2021-2022 udal kirol egitarauerako aldiz, irailaren 6, 7, 8, 9 eta 10-ean izanen da. Eta horretaz gain, nireganako bidaia tailerra antolatu dute 14 eta 16 urte bitarteko neskentzat. Tailer honetan, autoestimua, autozainketa, erantzukizuna eta ahalduntzea landuko dira. Gure gorputzak, emozioak, plazerrak, desiek eta barne zikloek nola funtzionatzen duten ikasiko da. Gure gorputzean eta beraz gure sexualitatearen bizipenean gertatzen diren beharrak eta aldaketak errespetatzea landuko da. Sexu eredua, edertasun ereduak eta sedukzio ereduak aztertuko dira. Eta askoz eduki gehiago ere landuko dituzte ekainaren 17 eta 24ean, ostegunak arratsaldeko 5:00-etik 7:00-etara amarenean.
Tailerrerako izen ematea doakoa izanen da, baina ekainaren 10a baino lehen egin beharko da. Eta Iruñari dagokionez, datorren irailean jarriko da martxan Eremu Urdina, Txantrea eta Sanduzelai auzoetan eta Ipar Arrotxapean. 10.800 aparkaleku plaza baino gehiago arautuko dira. 144 laranja kolorekoak, 145,2 urdinak eta 0,8 berdeak. 2020ko urrian hirian aparkatzeari buruz aurkeztutako azterlan batek hiru auzo horiek gainezka zeudela egiaztatu zuen. Okupazioa 100%-etik gora izan da eguneko zenbait ordutan. Hau da, bidegabeko aparkatzeak izan da ere eta 115 baino ratio txikiagoarekin libre dauden aparkaleku plazen eta eremu horietan matrikulatuta dauden ibilgailuen kopuruaren artean. Beste helburu batzuen artean, honako hau lortu nahi da. Muga efektuaren ondorioak murriztea, bertakoei aparkatzeko irtenbide bat bermatzea, bide publikoan espazioa libre uztea jasangarriagoak diren beste desplazamendu aukera batzuetarako. Auzo horietako zirkulazioa eta gizarte jarduera arintzea, eta eremu horietako auzotarrenak ez diren eta bide publikoan beti aparkatuta dauden ibilgailuak kentzea. Kaltetutako auzoetako herritarrei informazioa emateko, ekainean aurrez aurreko hiru saio antolatu dira. Ekainaren 8an bilera bat eginen da Andre Maria laguntzakoaren ekitaldi aretoan, auzo unitatearen ondoan, Txantreako arazoi buruz hitz egiteko. Ekainaren 14an Juslarrotxa zibiboxean, Ipar Arrotxapeako eremu urdinari buruz aritzeko, eta ekainaren 16an Sanduzelaiko zibiboxean, eremu urdina auzo horretara hedatzearen oinarrizko alderdien berri emateko. Hiru saioak 7etan izanen dira eta sarrera librea da leku guztiak bete arte. Uztailean eta abuztuan arreta bulego finkoak gaituko dira. Hiru auzoetako bakoitzean bana, zalantzak argitzeko eta bizilagun txartelak izapidetzeko. Halaber, triptikoak banatuko dira kaltetutako auzoetako etxeetan eta saltokietan. Informazioa udalaren webgunean kontsulta daiteke eta zalantzak nuevazonaazul@pamplona.es helbide elektronikora igor daitezke. 12.500 bizilagun txartel inguru jaulkiko direla aurreikusten da. Bizilagun txartel horren urteko prezioa 48,35 euro da. Beste hiru auzo horien kasuan, azken 4 hilabeteetan bakarrik aplikatuko denez irailetik abendura prezioa 16,12 euro izanen da. Udan eginen diren pintaketa lanek behin betiko leku kopurua zehaztuko dute. Era berean beharrezkoa izanen da dagokion seinaleak jartzea, parkimetroak kokatzea eta hiriko gainerako lekuetan zerbitzuaren adjudikazioa duna den Donier enpresak sektore berri horiek kudeatzea. Eta horretaz gain, Arrotxapea eta Txantrea auzoen artean, Iruñeko udal mugarteak antxoainekin muga egiten duen tokian, 300 aparkaleku plaza dituen disuasioko aparkaleku bat dago. Kardenal Ilundain Iperen ondoan dago eta gaur egun doain aparka daiteke. Orubea arautu gabe ez uzteagatik Iruñeko udalak ordainpeko disuasioko aparkaleku bilakatuko du. Asmoa da aparkalekua lehenengo 24 orduetan doain izatea eta bigarren egunetik aurrera ordaintzen hastea. Honako hauek dira eskuartean dauden tarifak. Euro bat bigarren egunean, 3 euro hirugarren egunean, 6 laugarren egunean, 10 bosgarren egunean eta 10 euro egun bakoitzeko ibilgailua eremuan aparkatuta egon eta 6. egunetik aurrera. Horrela, luzez aparkatzeko aukera eskainiko da, baina aparkalekua ibilgailu jakin batzuek etengabe aparkatuta egoteko eremu bihurtu gabe. Ordainpeko disuasioko aparkaleku hori sortzeak azpiegituran eta instalazioan inbertsioa egitea ekarriko luke. Izan ere, eremuaren perimetroa itxi beharko litzateke, sartzeko eta irteteko hesiak, argiztapena, kutxazain bat, kontrol eta zaintza kamera bat jarri, eta pintura eta zoladura jarduketak egin beharko lirateke. Beno, ba, gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko Esti Markezen printzesak eta printzeak bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Printzesa eder, printzipe guapo,
Mari errauskin edota zapo, naranja erdirik etzazu bila, zeu osoa zarelako. Zeure begi ez bizi eta ez, besten begientzako, egin dorretxetik salto, aske bazara ez duzulako, askatzailerik beharko. Komplexuz gizen ta pixuz lumak, beste entzako panpinko junak, izan gaitezen agintzen digu, sarritan gure garuna. Izan gaitezke haundi zain txiki, azkarrak edo tuntunak, braketunak barredunak, erakargarri egiten gaitu, gure berezitasuna. Zutabe, poza tristurak ta dudak daude, den aldatzen da ta soilik gara, geure buruaren jabe. Ate bat itxi eta beste bat, zabaltzen da parez pare, lotuta eskatu xuabe, edo nor gabe bizi gintezke, eta edo nor guabe. Puskatzen du iragana, eta eguna gaua darama, eta hasten den bezain natural, bukatzen da harremana. Ezazu pasa bizitza osoa, begiratuz besten gana, bilazazu zeugan barna, zeuzara zeure zorione. Asko balio duten kotxeak, bikote beti irripartxuak, Instagrameko poseak. Askatasuna ematen digu, topikoak birrintzeak, imperfektu sentitzeak, ipuinetan bakarrik daude, printzesak eta Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.